Zenbaki hamartarren hurbilketak egiteko prozedura, zenbaki arruntekin erabiltzen dugun berdin-berdina da. Hau egiteko, 3 pausu jarraituko ditugu. Lehenengoa, hurbildu behar dugun zifra identifikatu. Bigarrena, seinalatu dugun zenbakiaren eskumako zifran arreta jarri eta 2 kasu bereiztuko ditugu. Zifra hori 5 baino txikiagoa bada, seinalatu duguna berdin utziko dugu. Eta zifra hori 5 zenbakia edo handiagoa bada, gure zenbakiari 1 gehituko diogu. 3. pausua, seinalatutako zifratik eskumara 0 jarri. Eta azkenik, gure lana borobiltzeko, komaren ostean eskumaldean geratzen diren 0 ezabatu ditzakegu. Adibide praktikoetara goaz. 12,83 batekoetara hurbilduko dugu. Laguntza modura, lehen irakurritako eskematxoa bertan izango dugu. Horrela, pausua jarraitzea errezagoa egingo zaigu. Gogoratu, lehenik hurbildu behar dugun zifra identifikatu behar dugula. Kasu honetan, batekoetara hurbiltzea eskatzen digute. Beraz, batekoen zifra seinalatuko dugu. 2. Hurrengo pausua. 2aren eskumako zifran jarri dugu arreta. 8. 8 zer da? 5 baino handiagoa edo txikiagoa? Handiagoa, ezta? Orduan, gure zenbakiari, 2ari, 1 gehituko diogu. 2, 3 bihurtuz. Eta azkenik, gure zenbakitik eskumara dauden zifrak 0 bihurtuko ditugu. Listo? Badaukagu. 12,83 batekoetara hurbilduta 13,00 da. Baina, lehen esan dugun bezala, zatia hamartarrean eskumaldean dauden 0 ezabatuko ditugu. 13 bakarrik utziz. Azken pausu hau, zenbakia simplifikatzeko egin dugu. Zatia hamartarrean eskumaldean dauden 0 kendu daitezke zenbakiari balioa aldatu gabe. Hau da, 13,00 eta 13 zenbaki bera da, baina guk 13 idatziko dugu, simpleagoa delako. Bueno, eta gurera bueltatuz, 12,83 batekoetara hurbilduta 13 da. Bigarren adibide bat. 6,84 hamarnetara hurbilduko dugu. Lehenik, hamarnen zifrara hurbiltzea eskatzen digute. Beraz, hamarnen zifra seinalatuko dugu. 9. Hurrengo pausuan, 9aren eskumako zifran jarriko dugu arreta. 4. 4, 5 baino txikiagoa da. Orduan, gure zenbakia ez dugu ikutuko. Dagoen moduan itziko dugu. Eta azkenik, gure zenbakitik eskumara dagoen zifra 0 batekin ordezkatuko dugu. Orain, zatia hamartarreko eskumaldean dagoen 0 kendu eta 6,9. Orduan, 6,84 hamarnetara hurbilduta 6,9 da. Bueno, eta azken adibide bat. 14,76 ehunenetara hurbilduko dugu. Lehenik, ehunenen zifra seinalatuko dugu. 2. Orain, eskumako zifran fijatuko gara. 6. 5 baino handiagoa denez, 1 gehituko diogu gure zenbakiari. Eta azkenik, gure zenbakitik eskumara dagoen zifra 0 batekin ordezkatuko dugu. Eta lehen esan dugun moduan, zatia hamartarreko eskumako 0 kendu eta badaukagu. 14,76 ehunenetara hurbilduta 14,73 da. Listo? Zer deritzozue? Erreza, ezta? Ba orain, zuen txanda. Animo!